Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, haserrenago, goiz-goizetik gainera. Esnatu eta ikusi dudan lehenengo gauza, emakume dirudun famatu batek haur bat erosi duela izan da. Eta gainera, ospitaletik gurpildun aulkian atera dutela. Bere arditu izan balitz bezala. 11 ikusteko jaioa gara. Tamalez, diruak dena eros dezakela, pentsatzen duen jende gehiegi dago oraindik ere munduan. Beraz, haserre honi buelta emateko, gaur egin behar dugun lehenengo gauza, lasaitzea izango da. Horrela bai, pianoak badu gu erlaxatzeko gaitasuna. Bai, eta gaur bereziki izan ere martxoak 29 da gaur, pianoaren mundu eguna. Pianoaren munduko eguna urteko 88 egunean ospatzen da. Pianoek duten tekla kopurua adierazten duen zenbaki simbolikoa. Efemeride hau Niels Fram, alemaniar pianistaren ekimena izan zen. Guk badugu piano zar bat gure laborategian, gure estudioan, sekulako poza eman diguna. Zenbat musikarik laztanduko dute edo zuten, asteazkenetako elkarrizketa akustikoetan. Ainara Ortegak, Ibilbediko Amets Arangurenek, Maialen Tellabidek, Olaia Intziartek, Atxek, Idoiak. Goizetan ispilu parean harro irri egitean eme oldarkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan karminezko espainetan txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan. Ze soinu ederra, baina zenbat burua uste pianoa afinatzeko eskerrak, afinatzaionak ditugun gurean. Bai, izango nuke. Gauza asko bizi izan ditugu piano horren inguruan. Pentsa, Iñar Sastrek Lumiera naien lehen filma musikatu zuen, guk irudiak ikusten genituen bitartean. Izan ere, pianoa eta zinema guztiz harrematuta daude. Zenbat filmote daude pianoa erdigunean jartzen dutenak, Shine, Ray, The Pianist, 5 Easy Pieces, Amadeus, The Piano Teacher, 4 Minutes. Edo Jane Campionen The Piano. 1983ko maiatzaren 15ean Canneseko zinemaldian estreinatu zuten, eta sari ugari jaso zituen. 8 Oscar sarietarako izendapena jaso zuen, azkenik 3 sari irabaziz, emakumezko aktore onenaren Oscar saria Holly Hunterrentzat, emakumezko bigarren aktore onenaren saria Anna Paquinentzat, eta jatorrizko gidoi onenaren Oscar saria Jane Campion zuzendariarentzat. The Pianok emakume eskoziar baten istorioa kontatzen du. Ada McGrath. Bere aitak gizon bati saltzen dioa da, eta Flora alaba gaztearekin eta bere pianoarekin batera bidaltzen du Zelanda berrira. Adak ez du hitz bat ere esan aspaldidanik. Bere ahotsa pianoaren musikarekin ordezkatuz. Alabak berriz, itzultzaile gisa balio dio zeinu hizkuntzaren bidezko komunikazioan. Ez dugu spoilerrik egingo, baina ikusteko modukoa dela, esango dizuegu. Pentsa, pasaden urtean, BBCk emakumeek zuzendutako 100 pelikula onenen zerrenda osatu zuen, 84 herrialdetako 378 aditu elkarrizketatuz. Garaile argia izan zen, The Piano. Je suis une maison vide, sans toi, sans toi.
déserte que recouvre la mer. Mes plats. Hala ere, zuzendari arrakastatxona, ea bere izena ondo esaten dudan, Agnes Barda izan zen. Zerrendako 6 pelikula bereak baitira. Gaurko egunez zendu zen Agne Barda handia, 2019an. Zuzendari, aktore, gidoilari eta artista zinematografiko frantziarri izan zen. Nouvelle Vague estiloaren emakumezko ahots handia. Eta emakumeek egindako zinemaren eta zinema feministaren aitzindarietako bat. Bere filmek, dokumentalek eta bideo instalazioek izaera errealista eta soziala dute. Bere obra guztiak estilo esperimental bereizgarria du. Bere bilbidean zehar sari ugari jaso zituen, hoien artean, 1985 Sans toi ni loi filmarekin Veneziako zinemaldiko urrezko lehoia eskuratu zuen, eta Les Plages de Agne filmarekin 2009an César saria edo Frantziako Akademiaren René Clair saria. 2017an ohorezko Oskarra jaso zuen bere ibilbideagatik. Il joue du violoncelle, tu joues du piano droit, et moi, je joue de la prunelle. J'en joue, c'est fou, de la prunelle. Tu joues sur ton piano, des noirs et... Arkaitzkanok 2021an Kandelikara liburua aurkeztu zuen, Luis Buñueli buruzkoa. Bertan azaltzen da Barda. Arkaitzkanok dioen moduan, Barda, nahi duen lekuan, nahi duenean agertu daitekelako. Halako batzuk ezagutzen ditut nik ere, Impuntualak. Impuntualak. Ba, agerdadila Barda hemen, nahi balin badu. Ongi etorria izango da, bere mamua bintzat, oraindik zinema hitz egiten jarraitu behar dugu eta. Ba bai, gaurko egunez jaio baitzen, Evangelos Odiseas Papatanisu Vangelis artista izenez ezagunagoa. Eskerrak izen horrekin ezagunagoa den. Musika elektronikoko konposatzailea izan zen, eta gehien bat film ospetsuen soinu banda konposatzeagatik da ezaguna. Adibidez, Chariots of Fire, Blade Runner edo The Bounty. Entzun. Eta ezin dugu aztu, zorionak Itxaro Borda. Gaurko egunez jaio zen idazlea, Oragarren Pau Paris eta Maulen bizi ostean Baionan bizi da gaur egun. Idazle oparoenetarikoa da poesia, narrazioa, eleberria, saiakera, kronika, antzerkia, genero ia guztietan aritu da. Aldizkako argitalpenetan ere parte hartu du egunkari eta aldizkarietan artikuluak, narrazioak, poemak eta kantuak argitaratzen. Esan bezala, zorionak Itxaro, ospa dezazula ingurukoekin. Tira, asteko moduan gaude, ezta? Bai. Nik gaur Marek Jasek elkarrizketatu dut gainera doinuetatik haratago podcastean. Eta bere abesti kutxunenak zein diren kontatu digu, astero bezala, baina ojo, Marek poloniarra delako, eta adi, euskeraz nola aritzen den. Ja ba. Eta horrez gain, Mirua taldekoak datoz, elkarrezketa akustikoa eskaintzera. Eta maratoi baten berri emango dizuet. Ea ausartzen zareten parte hartzera. Ez. Gaur, martxoak 29 ditu, eta asteazkena da. Gutxi ensaiatuta dantza, Goiuri? Dena ezin da egin, hemen musika, sintonia, gidoia, dena ezin da. Baina tira, arratsaldeon guztioi, eta bereziki arratsaldeon nere bilankidei. Zuekin, Julen Goikoetxea hor begozo. Arratsaldeon. Eta zuekin, erabat bizi berrituta, Gartxot Unsain Letona. Arratsaldeon, hola bai. Hola bai.
Eta ni Goiuri Azeizarandia, hementxe zuekin, arratsalde pasa. Sorpresa zu etortzea? Ez esan hori irati. Gauza oso garrantzitsu bat esan dizu. Ez dena ez dela esaten. Entzuzuk niri. Asko maite zaitu gaina. Negatzen nahi nazu majo. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Saioak 500 eta 60 du. Arratsaldeak 4 eta 16. Martxoak 29 eta hau bigarren kafea da. Zertan geratu da. Lokaleko lehiotika leiteko baietara. Ta noiz bai, aurki nahi banauzu. Amaiur fondo zur. Hotza daukat, dena zu besarkatu. Ezagutzen gaituzunak badakizue egunero saioa maite dugun gauzekin hasten dugula, maite dutak kontatzen ditugu, baina gaur ez gara gu hasiko. Gaur txatetik hasiko gara. Gorkak idatzi baitu, bere maite duta. Jarri du, nere maite duta da, batzutan ze zaiedan beste urte bat betetzea. Ez dakit hori maite duta edo maite dut eza den. Zaila balin bada urteak betetzea. Seguna dina. Jarri du, beste urte bat betetzea eta zenbat gauza egiten ditudan urrengoan. Helburua liburu bat idaztea irratiko anekdotekin. Ara Gorka, ziur nago mordoa dituzula eta nahi balin baduzu Julenek hitzaurrea idatziko dizu. Nere anekdotekin, Hori da. nirari naizakoa pilatzen, Nik esan nahi nuen Goiuri, ez dakit hori esan nahi zuen Gorkak, baina, gauza zaiak ederrak ere izan daitezke, ez da? Noski baiet. Eta maite daitezke, ez? Azkenean Noski baiet. prozesuak direlako, eta nik egia esan urteak betetzean izugarrizko tranquilidadea sentitzen dut, beraz, Gorka, animo eta eskerrik asko sendatu naizela eta hemengo mezuaren gatik bai. Apazu, kaularetxe. Eta Gorkaren biharko urte betetzea are gozo egingo duena da, hor jartzen duen beste esaldi bat. Gaur azken lan eguna, Ara? Oporrak. Hoi bai maite, Ara. hoi bai maite. oporrak. Bueno, Gorka, zu baizu. Astelenean etorri zen, bere opariaren bila, Bai. kasik epez ere iraungi den oparia, Bai. irabazi zuenetik jaso duenera denbora muturroa pasadelako, baina esan zigun aste honetan oporra dituela, eta bere urte betetzea dela, eta beraz, gustora dabil, mutila. Ez dizugu zorionak esango oraindik, Gorka, bihar direlako, eta ez gaur, baina hasi disfrutatzen dagoeneko. Normal, no es cena, pero no hay nunca dena. Se me veía venir desde chiqui. Yo te ofrecí un cachi, pero tú eres. Eta orain bai, Gartxot, zer maite duzu? Nik uste dut gaur giroa gehiago dagoela maite ez dugun gauzen inguna, baina ziurrenik zuek azalduko dituzue afera horiek modu sakonagoan. Orduan zerbait gaurko egun eskas honetatik zentzu horretan hitz egin da noski positiboa ez dakite raskatzen saiatu naiz, Bai. eta egia esan, akaso lehenago ere aipatu dut, baino gaur oso presente dudan maite dut bada, ez naiz soilik Twitterretaz ari, baino maite dut batzutan gauzetaz enteratzeko dudan 7 ordu geroagokotasun hori. Hau da, ni normalean sumintzen naiz mundu osoa, baino 7 ordu gehiago beranduago barkatu. Eta ez dakit, pentsatu nahi dut horrek ematen didala ere, akaso gauza guztiak gertatu eta berehala enteratzen dan jende horrekin alderatuta halako lasaitasun bat. Eta nien ez bereziki lasaia. Haseke eskerrak, banaizen pixkat despistatua, halako notizia eskaz eta bizi dugun mundu eskaz hontan pasatzen direnak berandu etortzen direlako nire atarira. Ez dakit
Twitterrez izatearen albokalte positiboa den, ez dakit zeruari gehiagi begiratzen ote diodan, edo benetan nik garrantzitsutat ditudan gauza hoietan zentratutan nagoen eta munduari pixkat itxita, baino ez dakit gaur pozik sentitu naiz, berri txar eta egoera eskax hau pixkat beranduago iritsi delako nere atarira. Hau da, zuri naiz irratiko boletina eta azken ordukoaren ardura jartzea ez dakit oso ona den, ezta? Ez da pentsature. Niri kolokan, jartzen zaizkidenak, pozak nola penak, bizi borrokan, malkori nolez isuri irri orotan, dena garbiago badoa zirri borrotan. Eta Julen, zuk zer maite duzu? Ba, nik garbi esango dizuet, maite dut igaben entorren. Bai, argi eta garbi esango dizuet. Baina hona iritsi naizenean, izan dugun izketaldi batek eman dit, aria nola baitenen maite duterako eta maite dut, guri iruditzen zaigu, euskeraz oso ondo hitz egiten dugula, eta egitura guztiak eta dominatzen ditugula, eta halako batean, sortu da hemen, zalantza bat, nola izango litzateke hau esango bagenu, hau ondo ari gara esaten, edo ez, edo beste modu batera behar luke egitura honek izan, eta askotan konturatzen gara, idea hondirik ez daukagula, horrela bapatean hitz egiteko, baina gero egiturak zuzen erabili behar direnean eta erabiltzen ditugu, baina buruari eragin behar izaten diogu, eta gustatu zait hor sortu den konversazio hori. Bai, eta ez zaizu irutzen gainera, Julen, pixkat hau pertsonala dan ere kasuan, ibiltzen naizelako euskal edukiak DBH-koak orain lan berri batean digitalizatzen, eta bla bla bla, baina gainera, irutzen zait, askotan entzeskizue zui zalantza haundienak gauza simplenekin sortzen, honek balio dezake bizitzako, baina ez dazkagu zazpi ordu gaur, euskera zari naiz, kasu honetan, hau da, niri ere pasatzen zait, Julenek niri kafea ekarri, eta dit da, ez, baina hain simplea batzutan, eta ofiziala den zerbait egiten ari zenean, badago lagunen artean ez dagoen beste zera bat, eta egia da, askotan, ez dakit automatismoen baitan ikasi genituelako duela urte asko, baina benetan ere zalantza hundira normalean gauza simplenekin izaten dira, ez zeni ez aizkidak ere horietako batekin, baizik eta dit, edo nau, edo doa, eta horietakoekin. Pentsatzen jartzen garenean. Bai. Besteak zuk esan duzuna natural ateratzen dira, eta esan txitxistin, esan izan bazen ulertuko nizun lehenengoan, baina hor egitura formal hoiekin hasten garenean, baina gustatu zaite izketaldi hori. Bai, egunero ikasi daiteke zerbait, ezta? Ze polita, 7 orduz behin. Bueno, aitortu behar dizuet, abesti hau nik aukeratu dudala, eta naiz eta gartxoten lan berriko abesti bat izan, ez didala berak eskatu jartzeko, Nik erabaki dut, buklean entzutera ari naizelako. Doife! Gusto ona daukazula, ez, gusto bikaina daukazunaren seinale, Goiuri, maite dut zure gusto bikaina. Eskerrik asko gartxot eta ze, Julen? Hori horrela izan dela berresten ari nintzen, ez bai, dizula berak eskatu. Bazegoen hor zerbait. Ez. Badezpada. Berretxi bakarrik egin nahi nuen, ez dela bere eskaera bat izan bere abestia jartzearena. Bai, berretxi egin nahi zenuen eta nik berretxin duta, somatu zaitut. Oso, igo musika mesedez, eskerrik asko. Nere gaurko maite duta da, gaurko maite duta eta gaurko maite duteza leku berean topatu ditu dela. Hau da, Twitterren. Aipatu dugun bezala, haserre etorri naiz, Twitterren goizean goiz albiste bat irakurri dudalako, eta Gartxotek zeharka aipatu du, albistea da Ana Obregon, telebista aurkezle, aktore eta famatuak, ume bat erosi duela Miamin, eta argazkiak ikusi ditut, non Ana Obregon ateratzen zen ospitaletik, gurpildu naulkian, bera erditu izan balitz bezala, ez? Eta zeharo haserretu naiz horrekin. Zeharo haserretu naiz ikusi dudalako eztabaida hasiera batean Ana Obregonen adinari buruzkoa zela, hau da, haiene ama 78 urterekin, eta ez haiene ama kakotxartean ume bat erosi duelako, eta horrek ere haserretu nau. Baina, haserre hori topatu dudan leku berean topatu dut maite duta. Eta ikusi dut Twitterreko erabiltzaile batek jarri duela gaur Zarauzko egunkarian agertzen zen mezu bat. 82 urteko emakume batek jarri du hortxe bere iragarkia. Lagun bila da bilela.
emakume bat, euskalduna, bueno, gaztelaniaz dago, baina euskaraz irakurriko dut, emakume bat, euskalduna, 82 urtekoa, Zarautzen denbora luzeak igarotzen dituenak, batez ere udaran, lagun bat eduki nahiko luke, edo lagun talde bat, paseatzeko, kafea hartzeko, edo egiten duten plana egiteko. Harremanetarako, telefonoa 605-494-077. Eta iruditu zait zoragarria, 82 urterekin, esatea, begira, ni askotan joaten naiz Zarautzera, eta han planak egin nahi ditut, noski baietz, ez dut etxean geratu nahi, planak egin nahi ditut, izan kafea hartu edo dena delakoa, eta haizu, lagunak bilatzen hasiko naiz. Eta zoragarria iruditu zait, espero dut norbaitek erantzutea iragarkiari, eta emakumeak topatzea bere kuadria Zarautzen. Topatzen badu jarriko du, eskerron idatziren bat, berriz ere. Ui, Ziurrenik. Besteok eskertuko genioke, ze ikusi dudanagatik Twitterren, jende asko postu da, ni postu naizen bezalaxe, eta zain egongo gara ikusteko ere emakume honek kuadria topatzen duen. Eta hau Janus Lesterren ies abestia da, eta ez zait abesti hobeagorik bururatzen, maite dutei urrezko horrela lasitoa jartzeko. Bai, eta akaso mundu honek askotan ies egiteko gogoa ematen duelako, ez da? Esango nuke gartxot. Eta gu bagoaz aurrera, Marek Jacek poloniarraren abesti kutxunak ezagutera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Kaixo, ongi etorri denoi, doinuetatik haratago podcastaren kapitulo berrira badakizue, ordu erdiz, jendearen kantu kutxunak eta hauen zergatiak ezagutu nahi ditugula podcast honetan. Aste hontako gonbidatuak ere badu berezitik, izan ere laguna handi dudan Marek etorri da gurera bere kantu kutxunak zeintzuk diren azaltzera, eta bueno, Marek poloniarra da, baina urte batzuk badaramatza gure inguruan, eta duen bihotz izugarriaren erakusle da, gure kultura zein hizkuntzarekiko hemen denetik izan duen, ez dakit nola esan, interesa eta konpromisua, benetan pozgarria da, kanpotik etorritako norbaitek hain modu gardenean gure baitan dauden, ez dakit folklore, musika eta beste hainbat gauza bere baitan xurgatzea. Eta ez dakit, laguna dut, baino kanpotik ikusita ere emozioa sortzen dit, gure lurra, hizkuntza batez ere, eta beste xetasun asko
bere egin dituen pertsona bezala sentitzea. Beraz, mila esker podcasta hasi aurretik, prestutasunagatik Marek, eta, bueno, entzuleak ezagutu zaitzala zure lehengo aurkezpen audioan. Ea zer diozun? Arrastion danoi, Marek Jatzek naz, eta gustatuko litzaidake nik oso maite ditudan kantuei buruz berba egitea gaur. Ni geografo naz, eta igual horregatik lurralde desberdinetako musika entzun dut horrekorrean. Baina bereziki folka edo musika tradizionala. Zuek entzungo duzuen kantuaren taldea, ez dela behar aurkezten esango duke, euskaldunak dira, oso ospetsuak, Euskal Herri osoan, naiz eta taldearen izena latinezkoa da, eta ez euskarazkoa. Talde honek nire hariban leku berezia dauka, eta zergatik. Orain dela 7-8 urte, talde honen kontzertua, nire lehenengo kontzertua euskara zen. Eta gainera, nik gaur lan egiten dudan lurralde historikoan. Hau da, Araban. Eskerran hitz gonbidatzea gaitik, eta goazen entzutera.
zelako ahotsa jorrarena, ezta? Nire ustez, bere abestian artean, politena, benetan, da Kea. Kea abestia, hau da izenburua, titulua. Doinua klasikoa, nahiko klasikoa da, baina modernoa baita ere, eta hitzak niretzat oso bihotzukigarriak. Zergatik, nire txakurtxoari deitzen diogu Kea, eta horregatik beti nik nire buruan aldatzen dut bertsoa. Irakurriko dut, zu Kea gogoratzean irribarre handia zoriontasuna. Kea anitz maite dut eta abesti hau entzuten dudanean etxean nagoela sentitzen dut. Eta oso polita da. Ze ederra, Marek, egia esan, zu entzun da gu ere etxean sentitzen gara, horren argibide garbi eta emozionanteak emanez. Hortxe entzun dugu Ze Amaiz talde ezagunaren Kea abestia. Marek Euskal Herrira etorri eta ikusi zuen lehen kontzertua izan zela kontatu digu, eta emozionantea da benetan, egia esan. Gogoa daukat, Marekek bigarren kantu kutxun bezala zein aukeratu duen entzuteko. Ea zer esan digun, telefonaren bestaldean. Goazen oraintxe Galiziara, beste erdiuarteko iskinaren musika ezagutzeko, entzuteko, eta hau Mercedes Peoni esker. Mercedes Peon Galizian bai ospe handiko musikalaria da, oso ezaguna, eta kuriositate bat, haren fama beste denboraldi batekoa da. Orain dela urte asko, bere kantu bat, Mareas Vivas, edo Omar de Protozaz, TV-garen, Galiziako telebistan, telesail baten ireki abestia zen. Eta ze telesail mota batean, Galiziako Goenkalen, imaginatu, Mercedes Peon ez da Galizan bakarrik ezaguna, baita Polonian ere, folksalei ezaguna, noski. Kapela Zefsi Varsava taldearekin bi kolabo egiteagatik, erdi galegoz, erdi polonieraz, bi Europako bazterrak lotzen. Kapela Zefsi Varsava, hau da Poloniako folk talderik ezagunena. Mercedesek bai gaita, bai panderua menperatzen du, baina nik aukeratu dudan abestian, musika tradizionala hau elektronikarekin nahastatuta dago, eta nola. Doinua, eta gero ikusteko bideoklipa, nahi baduzue, oso industriala da, eta Mercedesen itxura eszenikoa, oso ederra iruditzen zait. La Rusiantzita, Mercedes buruzoia da. Zergatik maite dut nik Teixas, hau da kantuaren titulua. Originala iruditzen zait, gero bokalki Mercedes pizti bat da, energia ematen dit, kantu honek, oso presente kantuan abestian panderua daukagu, eta panderua zen nik ikasi nuen lehenengo musikatresna, Galizia, Kompostelako Doneiakuan, Santiagon. Euskaldunentzat interesgarria, kuriositate bat, aldrebesa jotzen da, hemengoarekin alderatuta, hemengo panderuarekin alderatuta.
Galizialetik etorri zaigu Mareken bigarren kantu kutxuna, berak esan bezala Mercedes Peon artistaren Deixa abestia. Oso deigarria egin zait, ez nuen Mercedes Peon ezagutzen, eta oso erabilgarriak eta interesgarriak iruditu zaizkit Mareken argibideak. Egia da, baduela folkloretik, baduela Euskal Herrian bertan akaso ezaguna zaigun sonoridade horretatik asko, baina ere berean fusioa handia egiten duenaren sentsazioa aukidet. Ez dakit, industriala iruditu zaite soinua, elektronikoa ere bai, nola esan, zikina akaso, baino oso interesgarria. Ez dakit nola azaldu, baino gauzak nastearen edo fusioa deitzen zaion horren zalea naiz, beti iruditzen zaidalako ohikoak diren elementuak hartu eta ez dakit birplanteaketa bat egitea dela, eta emaitzak normalean oso interesgarriak izan dira. Hau ere ala sentitu dut, beraz hemendik eskerrik asko, Marek, Mercedes Peon gurera ekartzeagatik, akaso norbaitek ezagutuko zuen, baina ezagutzen ez genuenok, harritu gaitu. Beraz, eskerrik asko, Marek. Ea hirugarren kantu kutxun bezala zer aukeratu duen? Hurrengo abestia oso ederra, baina tristea da, haren izena Koleskova, eta abeslaria eta banduristka Krutz, Marina Krutz da. Marina Krutz mendebaldeko Ukrainatik dator, eta galdera da, nor ote banduristka da? Banduristka da bandura jotzen duen pertsona. Eta zer da bandura? Bandura da Ukrainako musika tresna oso interesgarria, gitarra eta arpearen arteko instrumentua, gutxi gora bera. Ukrainerazko kantu hau lo kantu edo zehazka kantu bat da, gerrari buruzkoa noski, eta dakizuenez, Europako bihotzean gerra badaukagu. Orduan nire herria oso gertu dago Errusiatik, eta herrian bertan errefuxiatu ukrainarrak daude. Eta hainbeste gustatzen zaidan Koleskova. Pertsonala izateagatik baita ere. Nire familia oraingo Ukrainan, orain dela 10 hamarkada asko, bizi zen, eta Ukrainak kultura, literatura, folklorea oso aberatsak ditu. Ukrainako musika tradizionala zein modernoa gomendatzen dizuet. Zure gomendioa jarraituko dugu, Marek, eta oraintxe bertan entzungo dugu Marina Krutzen Koleskova abestia. Hementxe. Сину мій, звір ідуть у лютий пій, ніжка буде дай мене, татко звірів прожене, а ти спи, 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 я малюю тобі сни. Спи, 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 тато береже степи, то не місяць, а вогні, то не звірі вороги, та нам хижі не страшні, в нас є воля і пісні. А ти спи, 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 я малюю тобі сни. Спи, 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 тато береже степи. Поповив хати, залізобетон, пікселі брати, стережуть твій сон. Стали ми усі сильними з весни, щоб ти, сину, жив в світі без війни. Люлі, люлі, ну спи, малятко, спи, я
Боже, не боюсь і не бійся ти. Спи, спи, спи. Ederra, benetan ederra Marina Krutzen koezkoba, uste dut hau ere ondo esan dudala, Marek. Bestera barkatu berriz ere, hortxe Marekek ekarri digun 3. kantu kutxuna, lo kanta bat zela esan digu, eta egia esan gustatu zait. Lo kantak Euskal Herrian behintzat normalean, ez dakit piano edo gitarra xume batek lagunduta barneratu izan ditugulako, eta hau iruditu zait lo kanta bat izateko benetan bazuela halako epikotasun bat, eta izugarri gustatu zait. Baita ulertu ez ditudan hitzen soinua eta goxotasuna ere bai. Beraz, mila esker Marina Krutz gurera ekartzagatik, Marek, eta puntatuko dugu. Gomendio bezala, ea programa amaitzeko, Marekek bere azken kantu kutxun gisa zer ekarri digun. Entzun dezagun. Urrengo kantuaren taldea, Duo 8, nire aurtengo deskribendua da. Maider Martinok eta Lolita del Monteia Iralek osatzen dute taldea. Maider abeslari eta albokari da kantuan. Eta Lolita abeslari eta panderojolea, baina ez da gure panderua. Hau da Pandeiro de Peñaparda. Leonesen kokatu dagoen komarka, eta komarka honek panderu karratua hau dauka tradizionalki mendietan. Neskek bai gaskoiaz, bai euskaraz lantzen dute, eta abesti hau oso berezia da. Gaskoiazko hitzak, baina titulua izena euskaraz. Nesken Scottish. Eta zergatik, emakumei egiten dituzten aginduei buruzko abestia da. Duo 8ko taldekoak oso naturalak dira, abestiaren hitzak gaur egungoak, baina freskagarriak, eta musika hain tradizionala eta birbila, posten naiz horrelako taldea eben izateaz, eta gainera bi Euskal Herriko hizkuntza tradizionalak erabiltzen duena. Eskeran hitz. Eskerrik asko, Marek, zuri pertsona on, jator, sakon eta interesgarri izateagatik. Eskerrik asko gonbita onartu, eta gure lurrean zaudenetik ere bihotz-bihotzetik inguratzen zaituena ulertzeko, sentitzeko eta maitatzeko saiakera egiteagatik. Bibaztu, Marek. Gu bagoaz, entzule, urrengo astera arte, Marekek ekarri nahi izan digun 4. kantu kutxunarekin, berak esan bezala, Duo 8ren Nesken Scottish abestiarekin. Zaindu zaitezte, eta urrengo astera arte. Aio! M'han dit millor pas tant, metes pas dauant, parles pas tot hort d'amor, es pas un temps de hora. Atenció din la vila, que et cau està tranquil·lo, bruïno és cricada per poder estar desirado. Yo que las orellos entapados, nem podi pas complir tot los ordres que m'han dat. Yo que em suyo tutto desformado, nem podi pas acabar de la caulla que m'han donat. Yo que las orellos entapados, nem podi pas complir tot los ordres que m'han dat. Yo que em suyo tutto desformado, nem podi pas acabar de la caulla que m'han donat. Que m'han dit que ara els pupes deurán estar redonds, que ara su ventre plat i les cames depilados, que aimaràs los homes, que ara sort de mainatges, dintre i com cauen i veuràs pas trop sovint.
You que las orelles entapados nem pode pas cumplir tots los ordres que mandat. You que em suyo tutto desformado nem pode pas acabar de la calle que m'han donat. You que las orelles entapados nem pode pas cumplir tots los ordres que mandat. You que em suyo tutto desformado nem pode pas acabar de la calle que m'han donat. Deixa cair hasta el cajima para pas feminismo que esto es la trouble resto manitas y cantan serás pas mai valida y en ese jeune se do mercat que sortir you que las orelles entapadas ne pode pas cumplir tus ordres que mandat you que me suyo tutto desformado ne pode pas acabar en la calle que m'han donat you que las orelles entapadas ne pode pas cumplir tus ordres que mandat you que me suyo tutto desformado nem pode pas acabar en la calle que m'han donat. Eta bagoaz aurrera bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gartxotek ez dit inoiz galdetu nire abesti kutxunen artean zeintzuk dauden. Baina azken aldian behintzat hau badago Beyoncé eta Dixie Chicks taldearen Daddy Lessons abestia. Gainera historia asko gustatzen zait, ze Beyoncé gonbidatu zuten Country Music Awardsetan abestera arrazista estatu batuarrak asko haserretu ziren, ze nola abestuko du emakume beltz batek Country Music Awards sarietan. Eta nola gonbidatuta zegon, agertu zen estenatokira Dixie Chicks talde country mitikoarekin hau egitera.
sister. That's when Daddy looked at me with his gun and his head held high. He told me not to cry. Oh, my daddy said true. Oh, my daddy said true. With his right hand on his rifle, he swore it on the Bible. My daddy said shoot. Oh, my daddy said shoot. He held me in his arms and he taught me to be strong. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeko 5 dira eta bagoaz Naizeko estudio zentraletara azken ordua ezagutzera. Arratsaldeon Xabier Creuet. Arratsaldeon Giduri, arratsaldeon denoi. Bilboko Otxarkoaga bizilagun bat atxilotu dute Sorian, emakume bat bortxatzea egotzita Espainiako poliziak ohar baten bidez jakinarazi duenez, atxilotuak sexu erasoa egin zion emakumeari partekatzen zituzten lagun batzuen etxera lagundu ondoren. Soriako kaleetan patrullatzen ari zen polizia ibilgailu baten laguntza eskatu zuen Soriako gazteak, gauean aisialdigunean ezagututako gizon batek bortxatu zuela azaltzeko. Biktimaren deskribapenari eta argibidei esker, ikertzaileek egilea identifikatu zuten. Joan den martxoaren 23an, atxilotu zuten Bilbon, Otxarkoagan hainbat zaintza egin ondoren, inguru horretan bizi zitekela uste baitzuten. Atxilotuak aurrekariak ditu, indarkeria matxistagatik eta lesioengatik. Eta burutzagitza nagusira eraman ondoren, epailearen esku utzi zuten. Beste ildo batetik, AHT-ko lanek neolitikoko herriska bat eta erromatar garaiko galtzada bat estaliko dituzte Gasteizen, asteburuan ate ireki jardunaldi batzuk antolatu dituzte Jundizen, lanen bitartean aurkitutako ondarea azkeneko ikusi izateko. Aurkikuntzak HT-aren lanen azpian gelituko dira lurperatuta arkeologoek korre hori egindako adierazpenen arabera, ez dago horiek salbatzeko modurik. Aztarnak dokumentatzeko lanean ari dira uneotan, eta herritarrek asteburu honetan bisitatu ahal izango dituzte ate irekien 2 jardunalditan. Oihartzun instituzionala izan dute gertakizunek, EH Bilduk hainbat galdera erregistratu ditu Arabako batzar nagusietan, besteak beste Jundizeko aurkikuntzak babesteko diputazioak egindako lanen inguruan. Alderdi abertzaleak gobernuak aurkikuntzen berri noiz izan zuen jakin nahi du zehazki, eta ea ondarea babesteko helburuz alegaziorik aurkeztu ote ziren. Eta bukatzeko Osakidetzako sindikatuek greba deitu dute maiatzaren 18irako eta 19irako bizi duten egoera larria eta negoziazioaren blokeoa salatu dute SATXE, ELA, LAB, SM, CCO eta UGT sindikatuek. Amaia Maior SATXE sindikatua. Gutxitan ikusi dugu hainbeste jende kalean osasungintza publikoaren defentsan, baina Osakidetzak gor eta motu jarraitzea erabaki du kaleko aldarriaren aurrean. Eta errepideetan arazorik ez, beraz zuekin bueltan gaude arratsaldeko 6etan Naizeko estudiotik. Mila esker Goiuri, gero arte. Eskerrik asko Xabier, gu bagoaz aurrera. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Attention, please, Beñat Iturrioz, hasi delako ja Gauza Radio ditu, galtzerdiak ere bai, hankautxi dago eta komuneko... Egia da, nik gomendatzen zaituzte eta jartzea hankutxiz, programa hankutxikin bar da. Areto honetan moketa egon dezakitzatik ekarrizun izatik moketa, doblea moketaren gainean jartzeko. Ez nekilako, baina orain da, doble moketa. Hankautxi jarriko gara. Moketa batek beste moketa anulatzen du, ez? Bueno, garbi geratu da ze pelikula zari garen? Gaur, Bilintzen, Die Hard. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Berriro ere komentario bat matxiruloaren ahotikanat bortxaketa bat zenbat dira gaur gizarte honek jipoitutako
ere indartzen dute normalizatutako matxismoa. Ikusi ala ez, oraindik dira nazkatu gaituen matxismoa. Eskerrik asko bozkatzea lortu zuten haiei, eskerrik asko emakume guztion izenean. Ta indar asko gaur sufritzen ari diren haiei, indar asko lortuko baitugu azkenean. Segi borroka dituzten eta ez ditutenen, ahotsa altxatzen egindako guztiaren itzalpean. Etorkizuna ondorengoen askatasuna, gure esku dago, batera beti gara gehiago, gara gehiago. Bostildako Euskal Herrian, ta beste milaka mundu osoan, bortxaketa asko denuntzi gabe, denuntzi gehiegirik kasurik ez. Noraino iritsiko da guzti haua, nesko kantolatu beharko gara, sistema patriarkal honen aurrean, beldurrik gabe matxinatu da bat, katerik gabe naukazu paren, ez da uzurko emakume izatearen, Eskerrik asko bozkatzea lortu zuten haiei, eskerrik asko emakume guztion izenean. Ta indar asko sufritzen ari diren haiei, indar asko lortuko baitugu azkenean. Segi borrokan hil dituzten eta ezin dutenen, ahotsa altxatzen egindako guztiaren itzalpean. Etorkizuna ondorengoen askatasuna, gure esku dago, batera beti gara gehiago, gara gehiago. Eskerrik asko bozkatzea lortu zuten haiei, eskerrik asko emakume guztion izenean. Ta indar asko sufritzen ari diren haiei, indar asko lortuko baitugu azkenean. Segi borrokan hil dituzten eta ezin dutenen, ahotsa altxatzen egindako guztiaren itzalpean. Etorkizuna ondorengoen askatasuna, gure esku dago, batera beti gara gehiago. Eskerrik asko bozkatzea lortu zuten haiei, eskerrik asko emakume guztion izenean. Indar asko sufritzen ari diren haiei, indar asko lortuko baitugu azkenean. Aipatu dugu gaur pianoaren mundu eguna dela eta jende asko pasa dela gure estudioko pianoa jotzera. Burutik entzun dugu oraintxe, beraiek hementxe izan ziren, pianoa jo zuten, laztandu zituzten pianoaren giltzak, eta gerora ibilbeditarrak etorri ziren, eta ibilbedikoak ere aritu ziren gure pianoan. Beraz, entzun dezagun eskerrak bideari. Uda korrika zebilen ta gu esperoan dena egindalgen eukan dena bukatu da
Beititik mezu bat Manes julenekai Tezkaferik ez baina Maitasuna tonaka Baionako leioan Txaiak amaika Kafeak ta balalaika Ta bilagun zakua Ireki ez isteko Ikusi zaitu Iruñeko balkoian San Fermin da egun Zanet zaude baina Alboan bilagun Irun berri niraia Lagunak etxean Bidatozkit burura Zigarroaren kea Ireki ez isteko Denbora zaindu Aita ama Zuena da garaipena Eskerrak bideari Eskerrak bideari Ta eskerrak Eskerrak bideari Ta eskerrak Eskerrak bideari Ta eskerrak Pour intensifier notre protection commune aux frontières avec une véritable police de sécurité aux frontières extérieures, nous devons le faire pour notre sécurité.
Moi, aujourd'hui, ça m'est arrivé, mon cousin, il était décédé ici. Donc, je ne veux plus que ça refaire encore une autre famille. Garbi dago kontrol hori egiten da fenotipo araberan, ulertzeko itxura. Kontrolak ikusita, migranteak eta beste bide batzuk hartzen da hoie, bide arrisku hauek eta noizipein erizotzak topaten gara, ez? Je suis désolé, ni Niego Couillou et encore moins moi, nous pouvons infléchir la position des États. Zubiak irekitzea aldarrikatzen dugu behin eta berriro. Kontrolak entzean, hitzetik ekintzara pasatzea erabaki dugu. Eta zubia ireki dugu. Alegitik atela naizenean, argi eta garbi izanen, urrengo arte, migranteak segituko dute pasatzen. Une fois que tu fais le passage, il y a beaucoup des autres bénévoles qui vous accueillent et qui vous amènent. Bideak podcasta. Ostegun eta igande goizero atal berri bat Naiz Irratian. Eta nahieran irratia.naiz.eusen eta podcast plataformetan. Naiz Irratia eta Media Bask. Asteazkena da eta asteazkenetan gure entzuleek beti gauza bera eskatzen digute. Elkarrizketa akustikoa zer? Orain txoaz eta entzuten ari garena pista bada. Ez duzu zer nahi namari? Goiuri. Zer, horrela, atmosferan? Ez dakit, talentuak, gogoak, bihotzean oinarritutako bideak arnasten du hemen. Basakabitik buelta naiz Goiuri. Ara? Nire iragan inozentearen bila joan nintzen, eta geroztik koloreek asko esan didate. Baina garrantzitsuena, musika dela nire kutxuna bizitzan. Oh. Topa edo txintxin egin dezagun, ez? Horregatik. Egin dezagun. Bai. Eskuri gabe ezin delako deus landu, eta gauzak landu, hobetu eta esperimentatu ez dituen horri, nik beti berdina esaten diot. Bengai, goxoloin. Izan ere, bizitzan ez ditut tarte asko, baina egunak uzten ez didanetan musika gaientzen da. Hori, hor dut beti. Erotu zara gartxot, pentsatuko duzu Goiuri. Bai. Ba ez, Mirua taldeko kideak ditugu gaur gurean, eta nik, Maitane, Malentxo eta Matxin omendu nahi nituen sarrera honetan euren abesti guztien izenburuak sartuz. Ongi etorri, Mirua, baten bat aztu zait, goizean oskorri entzuten ari garena. Ara. Baina goizean ni trenean oskorri entzuten etorri naiz. Así que, borobila geratu zaite sarrera hau. Ze musika ekipo, ongi etorri bigarren kafera. Ui, ene. Ai, mikroa. Segundo bat. Ez que, karo, inbeste mikro. Bueno, ze muzate? Sarrera honekin. Saiatzen naiz pixka bat musika entzun eta horrela jolasean azten, elkarrizketak beti direlako pixka bat ez dakit inkomodua jendeantzat, baina gaur hemen pixkat zuen taldea eta proiektua ezagutu eta sakontzeko asmoarekin gaude, beraz, eskerrik asko ere, gonbita onartzatik, gurera kafea etortzatik. Lehenengo galdera. Zenba da oroitzapen hasi zineten egun hartatik? Hau da, oraindik mantentzen duzue proiektu honen hastapenean zenuten kuriosidadea, experimentatzeko nahia, pixkat laburrean nola izan da taldea sortu zenetik gaur egunerako ibilbidea. Okerrez banago, 4 urte dara mantzazue, bizitza oso bat elkarrekin, baina Mirua eta zari naiz. Nola izan da prozesu hori?
Bueno, hasieran pixkat hasi ginean, Maitanetani akustikon jotzen hola, pixka gure abestik sortzen eta hola, eta gero iritsi izan momentu bat, makinekin elkartu ginala, eta hasi ginala pixkat experimentatzen beste soinu elektroniko batzukin, ez da? Eta hola pixkanaka jungea osatzen, guain mirua EPA atea duena gutxi, hoi izango litzakena, baina esango nuke, miruan asteko abia puntua izan zara experimentatzeko gogoi soinu berrik deskubritzikoa, pixkat gure limiteke baita probatzekoa, eta nik uste horrekin segitze deula topez, beti aigea saiatzen gauza berrikiten, oain izan da aurkezpen karta bat bezala, baina hemen garatzeko asmoakin gaude eta gogoakin, eta hortan segitze du lanen. Oida. Bai, eta galdetuzu jarraitze duen hasieran geneukan grin horrekin, nik esango nuke gehiota dena, ez? Osea, azken aldin gaude, ekipo goazen, musika itea, kontzertu itea, super motibatuta. Osea, inoiz baino gehiago zegoen, bai malentxo itzuliala Erasmusetik, berriz elkartu gehiru, koneako eta txarreako, ze... Hori esamar nizuen, hau ez neka prestatuta, baina off-record aipatu dezue, eta baina bat Madrilen, bestia Erasmusen, nun ibilizea Erasmusen, por cierto? Florentzian. Oh, wow. Trebian esamar nun, baina hori frantsesa da, eta Florentzia etzaren dago. Baina... Molto bene. Bai, pizza puska, hori da. Eta irakurri dute bai, taldearen sorreraren nondik norako ningunan pixka bat, hemen badaukazu ere familia artekotasun bat, eta ez odola bakarrik, baizik eta badaramazue urte batzuk ere mirua aurretik, ez dakit nola esan, saltxan, ez? Ez dakit elkarrekin, bakoitza bere aldetik, baino... Bai, Maitan eta Biogen emakin gehiago gure aldetik, makin gehiago, egia esan, txiki-txikitatik ikastolako abez batzan hiruok abeste genuen batea. Horre kontatze Noski baiet. Hombre, hoi importante da. Astapenak, noski baiet. Musika eskolako orkestra. Eta txirula, eta trompeta, eta hori gauza kontatzue. Noski baiet. Ez daño, gero ja serio xego hasi ginen enola gure abestik egiten hasi ginen Maitanetan gehiago akustikon. Eta makin baze bilen bere aldetik gehiago, ordenadoreak inta, esploratzen, produkzioa, pixkat ikasten eta formatzen, bain iteitun marabilak iteko. Makine jarri du gorpegia de, bai, noski bai. Geniala izatea zen, nekeza da, jarri du, hola, eskuba torrela, nire talentua, ze zama. Bai, zein goiote. Zue kontu nartu malentxo da makina, nahi arreba diala, eta ni ez naiz, baino esan edet, beraien etxen hazi izan naiz denbora asko. Orduan, karo, zan momentu bat aiatu zan, nun malentxo eta bigoatze ginean ensaiatzeko. Makin bitartena izan bere martzian adakiten, hauen aita ere baita, pianoa jotzen. Salako altabozetan. Zuek gelan, ampliakin da gitarrakin, ez dakizea, Jose bajoan zehatzen. Lore biolakin da aita pianoan. Orduan, zue pentsatzera burruka konstante bat, ez? Osea, taztan como, iso, bajo, jarri hau, beste, ez dakize. Eta esan genuen momentu baten, zaitik ez jasaiatzen, hau dena bateratzen. Denak elkarrekin. Zentzu bat ematio guztion, eta hola ez da burren beste burruka iten, ez? Eta duela 2 urtetik aina, zemirua 2 urte ditu berez, gutxo bera. Lau esan, ez dakizatik. Ez que behin lehenagotik zeukaten behin proiektu propioa, baina berez mirua 2 urteko. Nahiko jaio berria da, serio, pasadan urte erdialden hasi ginen hartzen. Serio hitza aztertu nahiko nuke. Hau ere nekan prestatuta, baina azkenean, aipatu dezu ez, etxeko zoologiko hortan nola ez izaten, zentzunean nire bai, hasi zinaten zuek biak pixkat lantzen, bera etorri zen geroago, talde, miruaren sortze prozesutik, gero ere, okerrez banago, hasi berrientzako jauzileku izaten diren lehiak eta horietako batzuk ere esaritu zaituzte, pixkat, 2 urteko prozesu hau, serio hartzearen prozesu hau, modu honean etorri da, azkarregi, fastikulo, ostiralero fastikulo bat, ez dakit nola esan, graduala izan den zerbait da, edo harrapatu zaitu ez zerbaitek horrela espero etzen uten tamaina batek, ez, ze sentsazio? Nei galdetze bedezu, geldoeki. Osa, nik nahiko nuke, EPA ordez atera disko bat, baina zoritxarrez eske horren aukera gutxi ukido grabatzeko, bateagoteko eta bar azken urten. Eta urten oain arte bai, apenas. Orduan, karo, behar izan da bazken, EPA zea besti, ni bestela, ingo nuen la gran apuesta de disko bat, eta gizte baina izan du, ingo du presentazio karta bat, eta urrengo aia dena gaudenen, dena emateko bezala, orduan jaite du diskoa, eta benetako statement bat. Diskazua, makin.
Ondo itzein, diskazo. Euskal Herriko urteko disko. Hoi da. Konfiantza auki behar da. Hor zergatik kostatzen zaizu hainbeste elkartzea, pentsatu nahi kontestuarengatik ez, ikasketengatik, eske hauek gure... Hombre, eske Florentzia... Hauek gure kintakoa dira, oain 21 urte, horren bueltan ongoia, goiuri bai, olako... Eta Tolosa Florentzia aldiriko trena ez dago, Ez dago. Zibis o nola izatea zuzenean jutean, bai. Bai da, Intercity. Ez, baino ze ikasketa edo beste plan, nola kalendarioan edo egutegian egun gutxi batzeko eta sorkuntzari eskaintzeko, nola moldatzen zateo? A ber, ni Madriden bizi naiz, han ikasten nun, eta lan gehiena anatet zait, eta hauek, ointxe bertan Iruña nahi die ikasten da, malentxo duela ezer arte Florentzian onda. Orduan, hoxe, beti kaos, eta Iruña baino lehen, Maitan Bilbon zeon, imaginatu de todo, gero Tolosan pasatzen temporada bat, zan imposible, juntatzea. Baina juntatzen... A ber, ez pertsonak gelduk, esan nahi beti gaude gauzakiten, eta egia da ontzala temporada bat, oso ondo funtzionatzezuna igual, telematiko kilan aitea edo, ideiak bidaltze genizkion elkarri ezakize, baina egia da konturatu gehala, gauza hobenak hiruk elkarrekin gaudenen sortzeiala ez, eta gure asmoa dagoan ja, gutxi gora bera, datozen hilabetetan elkarrekin nengo gela ikusita, egurra ematea, eta aprobetxatzea ere baita hiruok elkarrekin dauzkaun momentu horiei, gure hobena ateratzeko, eta horren bila hasiko gehauen, edo gabiltza. Bai, pentsatu nahi gainera ere, astapen horretatik ona, batzuntzako geldo, bestentzako igual azkarregi, ez dakigu, baina hasieran izan zenuten planteamendu horrek ere jasango zuen, ez dakit, errealidadera plazaratzean, ez? Norberaren lan hori, espero diren gauzak, espero ez direnak, ze garapen izan du ere proiektuak gehiago gogo aldetik diote, edo psikologikoki, askotan talde hasi berriak inozentziatik, eta denbora pasa, edo afizio moduan sortzen direlako, naiz etxetik izugarrizko background musikala eduki, baina gero ja bestiak sortu, EP batean bildu, bideoak egin, kontzertuak hasi, hor, ja pixkat rueda giratzen hasten denean, sentsazioak ere ezberdinak dira, zen errealidadea ere ezberdina da ez da. Hori nola topatu du mundua mirua proiektuak behin korrika hasita? Nik uste hasi gineanen, pixkat hasi ginean helburui gabe, inungo asmoi gabe, ez? Pixka musika iteko grin horrekin, eta gogo horrekin, eta ilusio horrekin. Baina gero pixkanaka, esan genuen, eta ite badau zerbait ez, diska grabatu tal, eta justu gazteako maketa lehiaketatik gero eman zitzaigun aukera EP bat grabatzeko, eta orduan esan genuen benga, tope, eta karo, guain, pixkanaka musika gehiago aurkeztengoa zela, plazaratzen, mundua irakusten pixka, kontzertuk ematen tal, egia esan, ez dakit, ikusi deu kriston... Ez dakit, kriston sensazioa, ni behintzat, eta bakit iruok, kriston sensazioa, igual gehan iten lan hoi, igual zela zerbait ite genunak gutzako, beti esaten guk entzun nahiko genuken musika iten saiatze gehala, ez? Eta ez dakit, ikusi deu, jendeak baita igual entzun nahi dula, eta pixkanaka geroz eta adigo daudela, eta ez dakit, guk kriston harrera ona bezala sentitu deu. Bai, etxeko sala hortatik aparte, bestalde bat badagonaren reafirmazio positiboa. Bai, ilusioa egiten du, ez? Hala konektatzen danean sortzaia eta publikoa. Neri oso deigarria egin zait zuen musika ezagutzen nuen, gaurko elkarrizketa prestatu baino lehen, elkarrizketa prestatzeko etxeko lanak ondo egiten ditut izugarrizko profesionala naizelako. Bai, badakigu. Eta, soinuaren trataera egin zait oso originala eta deigarria. Soinuarena diot, bai ahotsena, bai atzan dauden basena, eta pentsatu dut, Gartxot, zu igual zartu intzea esperimentatzeko bezala, baina esan dut, ez, nik ere esperimentatzen dut, eta gainera irutzen zait, gaur egungo musikak ere behar duela esperimentaziotik. Lehen aipatu dezu, baina hori bada zuen, ez dakit, erregaietako bat, ez? Importantea da hori, ez? Soinuan eta musikaren trataeran, ez da? Itxoin. Nola zartu intzela, ez alginen bakintakok? Jo, broma bazan, beti izatet, gazteagoan ez broman bakizu. Urtiak entzeko eta. Bai, soinuana, azkenen nere frikada hor da. Esan nik gustatzen zaiten azkenen bereziki, pixkat aurreit, eta egia da Euskal Herrin,
zentzu baten esan da, erresa daola, ze ez da hori olako diversidadea esan nahi, eta genero elektroniko goeta, bueno, ez elektronika bakarrik ez, gukite duna, ez azken finen kasi da pop, ez dakit art pop elektroniko, ez dakit zer bat, esango nuke, influentzia askokin, baina, bueno, nikuk azkenen geneukana, ikustak genuela, bazeudela musika asko ez entzute ideunak eta mundu guztin edatzienak, eta Euskal Herrin, hoien ekibalente askore ez daudela. Eta esatek, eske, nahi gustatuko ez zaian, izatea produkzio bat kompetitiboa, guk entzute duen musika honen aurren, konversazioan daudela ez besti gabe, gure inguruen dauden artistekin baizik eta guk entzute diteun artista guztiekin, euskal artistak barne, noski. Baina ez produkzio aldetik egia da, momentu hortan hasi ginanen oso mugatuta bezala ikuste genitula aukerak, ez? Zuk gaztea pizte zenuen da egia da, igual entzutezu Amerikar baten produkzio xelebre bat, egia da euskal taldek beti kosta gehiago eta, irutzeu guri erreakzio positiboa, gure musikak erreakzio positiboa izan dion jende honek horregatik ukibula. Ez esan dolako, beste zapore bat musikan, ez dakit, batzoi arraro iruditzaie, Bai, zaporekin hoi pasatzen da. Nei pikantiatzai gustatzen da, nire lagun askoi kistona. Baina gustatu zaitere, esan dezun gauzat, eta zue galdetu nahi nizuen, artearen munduan, Euskal Herrira etorri gaitezke ere, hemen bizi garelako, baina sentitzen duzu experimentazio falta puntu bat badagoela. Ausardia hitzaz pixkan nazkatuta nagoz, den asko erabiltzen da, baina edo ausardia puntu bat behar dela, ez dakit artean, edo norberaren barruko sentimentuak plazaratzerako orduan, ez dakit betiko formetan ez erortzeko, betiko mezuetan ez erortzeko, gauzei, bigarren, hirugarren, laugarren buelta bat ematea importantea dela gaur egun, nola ikusten duzu hori, hemen inguruan, diot. Noski iruditzen zaitela ez nahi importantea ez, gauzai bi hiru buelta ematea, baina betire iruditzen zait norbean izaera edo esentzia hoi musikalki aurkitu ardulare bai bakoitzak, ez? Esan nahet, hortako nik adiez makinen gandik asko ikasieten gauza bat izan da, super garrantzitsua dela entzutea musika denetik, ez? Egia da igual malentxotan gehiago gatu zela kantautore estilo batetik, bizitza osoare bai musika eskolan, biolina, gitarra, besten, ezakize, eta egia gure referente korokorren bai izan diala gehiago, ezakit, eskuragarrigo genuzkan erreferentek eta gehiago lotutare baita euskal kulturakin eta esate izutez kantautore ze horrekin. Eta gero egia, matxinek bai aportatu igula zentzurtan abaniko oso zabal bat, ez? Eta adibidez miruare baita pixkat bilatu labere izaera hoi, guzti horren baitan, ez? Guzti hortatik, guzti hoi entzuten, aztertzen, eta gero, hortik gure musika propioa edo gure soinu propioa hortik garatu ala, ez da hori iruditzen zait nahi garrantzitsua. Piskat abaniko guzti horiek mai gainen eta eskura eukitzea. Bai, eguneko gunean ados, amen, esan behar nuen. Baina zuen musikanik ere nabari dut, konplizidade hori, elkarrekiko gertukoak zaretenaren konplizidade hori nabari da, aipatu dituzuen erreferente horien ez bilatze, baizik eta oinarri hartu baino norberekotasun horrekiko apustu garbi bat, eta gustatzen zait aldarria, eta gustatzen zait ere experimentatzeko nahi hori. Goiuri, betikoa, Inigok batzutan esaten dit, kieto, hemen erlojua horrela da, eta kaso lehengo abesti bat entzun marko dugu. Bestela ni hemen bihar arte izketan egotan ez. Hain gustora izinen, esan dudala, orain ez dut moztuko, baina nik entzungo nuke abestiren bat. Entzungo nuke abesti bat. Ze joko diguzue lehengo abesti bezala? Egunak uzten ez didanetan, abestia joko dugu. Eta azaldu nahi dezu zerbait, edo entzulea guztiz sorpresaz harrapatuko dugu. Abesti honen inguruan esan edet. Badu aipatzeko moduko berezitasunik? Bueno, ni sorpresa utziko nuke. Oso ondo. Listo. Bueno, jaipari eutxi ezin da. Bidalduko ditu Miruako lagunak elkarrizketa akustiko honen lehen abestira. Okeraz banago, montatzen duten bitartean, hau uste dut investigazioa egiten ari nintzanean, gero esango diate bai edo ez, nire uste dut abesti honen bideokli moduko bat ikusi detela alako, kotxe batean zeudela, kotxea martxan zegoela, ez, galdetzen ari naiz, hori alda.
Baina orain, zeta akustikora bidali ditugu. Gero galdetuko jatugu hori. Jode, galderekin, daukazu zuk hemen adikzioa. Prest ditugu miruatarrak eta gugu entzuteko irrikaz. Egunak uzten ez didanetan lotuta banengo bezala airea estu eutxi eta galderen bila eman azala egun sentian gelditzen zaidan usain horiaz azala eutxi ezin dut egoan odeiak ukitu ala une hau bat besterik ez bada orain eta hemen ez bagaude nork emango digu geroa gorpuzterik ez badute sokak ezpana estutzen da iragana beldurtzen gure gorputzen gezurrekin ez eundeke itxaroten une hau bat besterik ez bada orain eta hemen ez bagaude nork emango digu geroa gorpuzterik ez badute argi odia zukatuko du iuna beste nesku leune zurrumurruekin batera egunak uzten ez didanetan lotuta banengo bezala airea estu eutxi eta galderen bila eman azala. Gatxot, txalo. Bai. Etor daitezela berriro elkarrizketaren setera, ze Gartxotek galderak egiten jarraitu behar du, eta agian nik ere pare bat egingo ditut. Prest ditugu mikrofonoen aurrean eta Gartxotek mila zorrotz galderak egiten jarraitzeko. Bai, hemen investigazio pixkat egiten aintzan YouTubeen, eta ez nioen bideoa arnasten du hemen abestiarena da. Gaur ere oskorri entzutaz gain trenean bideoklipak ikusten egonez. Goiuri. Bai. Aurrera goaz bai, hemen galdera sorta handiak. Zutrenean, zei biltzen zara?
jetxigabe alde batetik bestera? Hoi da. Ze dena egiteko denbora ematen dizu? Claro, Donosti brinkola Donosti, eta gero ja Donostitik ona Tolosan. Vale. Brinkola polita? Ez. Ez, vale. Ez. Ez da bate. Musikaren pixkat alderdi sonikoa asko gustatzen zaiten hitza gainera. Nik ez dakit friki etiketa merezi dudan, baina soinua lantzen dut eta zalea naiz. Eta baditut kuriosidade batzuk. Zuek adibidez, abestiak egitean erreferente soniko bat hartzen dezue, samplerren bat erabiltzen dezue abia puntu bezala, edo dena da esan dezakegu instrumento, ez dakit midi edo organikoa jota, edo nola ematen da nasketa hori interes handia daukatzen, zuen musikaria dituta, leheno aipatu dugun, ez dakit, bidegurutzea etengabe aldatzen da, abesti batetik besterako mundua oso ezberdina da, naiz duen berezkotasun hori eta identifikagarria den, baina ez dakit alako, ez dakit esan, hola, golosina den da ehar bat bezala, baina dena ondo landuta eta horregatik daukat kuriosidadea, nundik lortzen dituzue ideia soniko hoiek? Denetik, egia esan dituzun guztik denak erabilizan ditugu puntu baten abesten, adibidez txintxinaz izan sample batekin, dala sample bat eta ideia bat, ez dala pizkat kaja de ritmos bat, soinua, ez pizkat bossa nova estiloko ritmo bat, eta gero samplea bea dala Tolosako inauteritako orkesta, Etinkarnatuz orkestan disko batena. Eta da horietako abesti bat, bi abesti sampleatzen ditu berez. Bueno, Pakita la Bergaresa justo, baina introa dana da beste abesti batekoa, troika. Introa zuzen emakerre jotze dula. Eta hortik anaziz abiatu zen, gero eske denetik ukideo, igual adibidez goxoloinena pixkat bajo bat okurtu zen, zezan beste abesti bat zen oso desberdina, baina okurtu zen bajo bat guztiz diferentea eta eraiki genuen beste abesti bat kasi desde zero, letra zati honekin eta beste zati batzu moldatuta, arnazten duen bai gitarrakin jotze zuen, adibidez, eta gero arreglo elektronikoi sortu zen, eske izan dira, okurretzen ezkizun modu guzti, eta gira oso diversok diala gure lantzeko modu. Edo eskurik, oain sonatzen nahi dana, hau izan zen, Iruñan, geundela hasta las pelotas ja musika iten 3 egun, eta resakaz taula, eta ja hauek esatezu, eske ez nago ezer inspiratuta, ja ez ateratzen joan nahi dut. Eta orduan base bat iten hasi nintzen, da etorrez zitzaian, gaina dago melodia bat, oain infamea dan Kanye Westen 24 hours, eta ez egizatik oin neukan, esateula zati bat emakarrik, baina eta horrekin hasi zen, eta horrekin bukatu da, no? Bueno, infamea pertsona bezala, baina musikari bezala iturri eta, ez dakit, jainko bat, baina gertu dagoen zebat, eta horra dibidez, iturriak edo abestiaren prozesuak hain anitzak dira ez, hainbeste gauza erabili dituzue, nola egiten dezue hau jadago hori, badakit zaila dela, eta musikaren sormen prozesua bagertu bizi dugunok, autoexigentzia prozesu hori eramaten dugu muga estremoetaraino, baina zuen kasuan, abesti bat izan bali daiteke sampler batetik abiatuta edo gitarra bat erabiltzen duena edo Kanye Westen ez dakize, nola konpontzezete hirurak esateko hau indaziok? Oso zaila, saiatzea beti ere baita pixkat gure inguruko jendeai iritzia eskatzen, baita igual denbora bat hartzen ez abestia bukatuta entre comillas da hortatik, gero igual beste perspektiba batetik ikusteko, baina egia da orokorren kostaitez egula esatea, bale, abestia hoia badago, ez? Hilabetek, normalen hilabetek. Kostatzen zaigu, atera, ja biali behar deun egunan bezpera arte ez gara osartzen esatein da, beti zioz aldatze dugu. Hau da demo bat, ja erdi bukatuta dauna, baina momentik demoa izaten jarraitzeu. Eske esango nun abesti ia denak bezperan bukatu jala. Eta bezperan bukatu jala, ze bezperazan azken eguna aldaketak iteko. Ez beste arrazoi bategatik. Beste humatutzita, gehiota dauko zuen. Bai, komplikatua izan dena, ez gauzak borobiltza, eta hori ez gera lagoendik hasi pixkat hitzen inguruan, naiz gero goiurik sarraskia egingo dizuen, eta zuen hitzak analizatuko dituen, uste badiazu, ez ditut analizatuko, baina prozesuaren inguruan galdetuko diet, goiuri, zalea naizelako, badakizu, eta hitzak nola integratzen dira, noiz baita etorri da esaldiren bat, edo argi esan nahi zenuten zerbait, adibidez makinen
pedrada baino lehenago, edo beti da ondorengo gauza bat, pixkat mezua edo hitz, mezua oso, baina bai, mezua edo hitz sorta hoien garrantziare hor dago. Nola etortzen da, nola lantzen da, nola integratzen da hemen Kanye Westen buruan. A ber, modu ezberdin eta iteiteu hitzak, badaude abesti batzuk, lehenengo adibidez egunak usten ez didanetan nik sortu nunen bere momentun igual 2016 nola izan zen, baina lehenengo neukan melodia ideiatxo bat eta neon egazkin baten loin ezinik eta letra bat idatzi nun, eta letra egeatu zen, o batzutan izatea, igual notasen apuntatzen goazen ideiatxok, abesti bat iteako momentun esatea, hau sartu nahet, eta hortikan, igual esaldi batetik abiatze deu letra, eta esate du ideia, hau guazen saiatzea tiratzen, beste batzutan geratzen garen blanko eta ezakigu, letrakin batzutan eukitze debre bai, daukau melodia daukauzea, baina geratzen gara hola, eski ze esate deu, ez izateko super, zakit... ambigua edo, utxala edo... Bai, batzutan azkenen, hoi daukaure bai barnegatazka hoi ez, kringea ez emate hoi. Lehen justu, hitz egiten haitu gehan hoi pixkat Euskal Herrin hausartu, esan dezuna ez, komilatarten hausartu behar deulare baita pixkat esploratzea eta hola, gure bai, gabiltzare bai bilaketa hortan ez, pixkat miruan gauzak esateko modua zein da, ez? Ze egia da, igual musikalki gauza batzuk argigo geneuzkan edo geneukan pixkan norabide bat, ez? Baino hitzan kasuna adibidez, egia da gehiago kostatu izan zegula, ez erreferente faltagatik, esango nuke musikalki igual erreferentik gehiago auzkaula ez, eta igual irakurtze hortan, zentzu hortan, konparatutan musikakin, igual gaudela gehiago falta zaigula, baino bai gabiltzala pixkat gatazka hortan ez, zein dan miruan gauzak esateko modua ez, eta ze gauzak esateko bauzkagu, kontua askotan kostatzen zaigula nola esan ez, pixkat ezakit, Euskal Herri noai daolako, eondalako urtetan, gauza oso, edo molde oso konkretu bat ez gauzak esateko. Orduan horre baita bilaketa prozesu baten gabiltza, nik uste. Superinteresgarria irutzen zait hori, 10 ordu hitz egingo afero horren inguruan, nola ez, identidadea da askotan erabiltzen den, Euskal Herrian gainera asko erabiltzen den hitz sakona, baina ulertzen dut, azkenean musika batzutan ateratzen da naturalidade batetik, baina esaten deguna, sentitzen degunetik esaten degunera dagon kilometraje hori, ez dakit, neurtu behar da, edo ez da neurtu behar. Akaso niri askotan batzatzen zait, ea gauzak esateko modu bakarra auki behar den, bakarra aukitzeak ematen dizun zilegitasun hori, edo gauzetara moldatzeak erakusten duen benetan artista baten balio ez, baina, hori filosofia sakona dago Juri, eta nik miruaren bigarren abestia entzuteko gogoa daka, zen bestela gero sarraskiarekin eta... Claro, bestela gero arratsaldeko 6ak gainean ditugu, eta ez dugu denbora magoa. Zein izango da joko diguzuen bigarren abestia? Ez esan, spoilerra leheno bezala, edo... Abestia antazia hitzein dugu hain makine pixkat esplikatu gula, baina txintxin abestia joko dugu. Esan bezala sample batzutatikan abiatu zan abestia, Tolosako inauteritako oinarri horrekin. Eta bixo gointxentzun duzea. Osondo, earki. Hortxe dauzkagu, mirua irukotea estenatokia hartzen berriz, Goiuri, eta zuk prestatu sarraskia, Laiztar datorrela. Urduri nago. Prest ditugu miroatarrak eta bigarren abestia hau entzungo dugu, txin-txin. Aurre ikusi ezin dena, ez da erresa topatzen, kadustutakoa. Eltzen denean, entzun behar da bidoinu hoiek.
direnean, gurutzatzen direnean. Une berean, kanpoko hotxak, barnea hotxak, gurutzatzen direnean, gurutzatzen direnean. Txintxina deirik izazu, txintxina ezin detiriki, txintxina deirik izazu. Gurutzatzen direnean, txintxina deirik izazu. Txintxina deirik izazu. Buah, zoragarri. Eta hor daitezela berriro elkarrizketa setera, galderak egiten jarraitu behar dugu eta. Epa, ni kafe hartzen hasi naiz, Baina ze gertatzen da hemen? Bai, xerita daude dagoeneko, eta orain sarraskiari aurre egin beharko diozue. Eta sarraskia erantzuten hasi baino lehen, egin behar da gauza bat entzun, eta da, hau. Sarraskia. Da, nire asteazkenetako 3 segundo favoritoak. Candido forever. Eske, Candido forever. Munduko samplerrik onena. Hori da. Ojo. Horrekin zerbait egiteko. Bai. Abian da. Bale, Gartxetek aurreratu duen bezala, sarraskia tartean hitzak aztertzen ditugu eta horren inguruko galderak egiten ditugu. Lehenengo galdera izango da, hola, erreixa, pixkat azalekoa. Segundu bat, hemen ditudala letrak irikita, hemen txe. Kutxuna abestian, esaten dezue, nire masaietan zure usaina neukan. Eta egun akusten ez didanetan, esaten dezue, egun sentian gelditzen zaidan usain hori azazala. Nere galdera da, usain bat izango balitz mirua taldea, ze usain izango litzateke? Malintxok esateko. Ze Gartxotzu badakizu? A ver. Baina galdera beraientzat da. Vale, lehenengo laguntze bai guztu eskertuko izan. Wow, ze usai litzake. Ze usai. A ver, nik esango nun pixkat naturakin edo zerbait. Osa, da pixkat zerbait freskoa bezala, hola, ize freskoa bezala. Bai, nire goxoa, hola. Zakit, usaia, bai, ez dakit, zerbait, hola, harina, baino komplejidadekin. Udarako zerbait. Udarakoa? Emateo perfumean saltzen nahi. Claro, usainaren batik aldetu. Oso ondo. Ode parfum, nire. Nik zera esan manun babarrunak sakramentu guztiak. Claro, baina horrek. Baina esan askozo. Harinentik gutxiak, baina usai ehar eta komplejuare, baina barkatu. Epea entzuten eta hitzak aztertzen ari nintzela, iruditu zait bazegoela kontzeptu bat abesti gehienetan errepikatzen zena. Eta horrela esaldiak gutako ditut, ez? Egunak usten ez dianetan esaten duzu, une hau bat besterik ez bada, orain eta hemen ez bagaude, nork emango digu geroa, goxoloinen zenbat den oroitzapen,
zenbat den oroitzapen eta zenbat zarezu, ez ote ginen galdu, kutxunan, galdetzen diot nire buruari, entzun oten hauzu sekula, eskurik gabe gidatzen, ez dakit nondik den, denbora guztian iruditu izait, zalantzaren kontzeptua eta galderena hortzegoela, eta jakineko nuke, ea, hau apropos egin duzuen, edo besterik gabe, zuen bizitzako unearekin bat datorren zerbait, ote den? Nik uste gehiago dela bigarrena, osea, pixka dela, hoi ez da, azkenen nola gauden, leheno komentatu den bezala, esplorazio fase baten, baita, karrera bukatzen, ez dakize, pixkat, hoi adin, hola nahiko nastu horiek, eta pixkat nik uste dela gehiago hortikan daun, ezin egon hoi, baina hoi, osea, askotan, ez dakizula zer dan, gehiago galderetatik jota, edo, ez dakit, esango nuke gehiago dela hortikan. Eta azkena, amaitzeko, Basakabi abestian erreferentzia pila bat topatu ditut, batzuk uste dut ulertu ditu dela, beste batzuk agian ez, beraz... Ibak izin ulertu zuen, Amaiur fondosu. Eta Oito los arrazealako. Noski baiet, hoxe galdetu barrun esan behar nizuen, nik Amaiur fondosur badakit zer den, baino Tolosa ezagutzen ez dutenek, edo Tolosan juerga egin ez dutenek. Hori esan barruen, ez Tolosara bakarik, juergazaleare izan behar da leku ezagutzen. Orduan, azaldu nahi duzu, edo nahiago duzu ez azaldu? Azaldu dezakegu. Bai, ez da? Lehena sorpresa utzi deula bestia. Noski bai, hoi da. Kontraste. Ez, Amaiur da Tolosako taberna bat oso kutxuna deuna, eta beti geneukan kuadriakokin, Maitan eta bio kuadriako geha, hoi ez da, nun elkartuko geha eta beti zan Amaiur fondosur, juergan zaude eta galdu itezea, Amaiur fondosurrea zoaz, eta bakizu horre ongo jala, eta beti zan, hoixe, gure barruko, izan gure txokoa bezala. Eta orduan, noiz baita aurki nahi banazu Amaiur fondosur, ze, seguramente asteburua bada behintzat hor gaude. Horrekin nahikoa. Ze, referentzia gehiago daude, ez dakit lokaleko lehiotik, edo... Temon. Deus ez zaio zor gauari oskorriri referentzia bada? Edo ez? Ui. Igual, bai. Oskorrik badauka abesti baten... Kapaz pare kromletxan ez galdetu zeria. Oi, oso, bestela ordu lorden gehiago berko. Vale. O amarrute. Kromletxana oso sako. Off the record. Vale. Emateko ez dut baino bada. Vale. Oso jodida, bai. Off the record egingo dugu, eta... Kromletxana azte begea ja oteiztataz hasi barde. Claro. Vale. Ez, ze gainera... Oteiztataz aritzeko 3 minutu azkagu zein goiuri azken galdera bota abestia entzun. Hoxe, nik galdera oskonen, komo. Urrengoan. Plazerra zuek hemen izatea, irukote, azkena bestia jotzeko gonbita luzatuko dizuegu, mil esker, sorterik handiena, aurrerantzako bidean, izango dugu elkarren berri, seguru, eta seinale hona izango da, eta zein izango da despeitzeko joko ez bestia. Goizean oskorri. Trenen entzun dezuna. Claro, eta azkena atera dezuen. Oida. Entzunet oskorri eta goizean oskorri. Dena egiten du. Bai, dena. Goizean oskorri eta goizean oskorri. Hori da. Eta oteiz, bueno. Ya está, listo. Bai. Listo. Segi mesedez gure seta akustikora, eskerrik asko etortzagatik gure galderei erantzuteagatik, eta hitza ematen dizuegu beste bigarren kafe bat hartu beharko dugula, eta gure entzulak agurtu behar ditugu dagoeneko, arratsaldeko 6ak gainean ditugu, beraz, bihar hementsi izango gara, arratsaldeko 4 eta 5, gauza asko dauzkagu kontatzeko, baina zuek gozatu miruaren azkeneko emanaldi honekin. Nahi duzuenean. Erreferente izan zinen
zertara inork ez dezala esan saiatu ez zinela askoz gehiago mereziz berriz abia puntuan abia puntuan baina baduzu jabea ni baitere triste nabil zutaz oroitzean ies betea zilegi denez ies egingo dugu eraikin hauten bazterrei mesera bueltatu mesera bueltatu kaleak ilunpean daude ta ez dago inor kalean zerk ematen dizu indarra horrekin joan beharko aurrera Keep calm and bigarren kafea.